Euskara gure nortasunaren ardatza da. Askoren bidea. Belaunaldiz belaunaldi iraunduena. Eta azken hamarkadetan, denon artean bizi berritu duguna. Gaur egun, bikoitza da euskaraz hitz egiten dugun biztanleon kopurua. Eta gazteen artean, 4-3 euskaldunak gara. Baina 21. mendeak erronka berriak ekarri ditu. Globalizazioa, digitalizazioa, migrazio fluxuak. Eta orain, pauso bat harago goaz. Jauzia egiten ari gara. Hori da, jauzia gara. Eusko Jaurlaritzatik gizarteari egiten diogun proposamena. Zuri egiten dizugun proposamena. Ze leku izango du euskarak gure etorkizunean? Zure egunerokoan, zure harremanetan, zure lanean. Euskara ez baita soilik hizkuntza bat, komunitate baten parte sentitzeko modu bat da. Herria eraikitzeko modu bat. Horregatik, bakoitzak bere lekutik denon artean jauzia ematen ari gara. Zu ere jauzia zara.